Sortuzan, da eguzki eta izarrak, bai, eguzki bai? Bueno, horren ingurun, bai, munduko herrialde guztitan, bai, sortu izan die kondaira, bai? Gizona hasi zanetik bere garaian. Eta Euskal Herrine bai, horren ingurun, gure kondaira daukeu, bai? Eta, bueno, horren ingurun, bai, irakurriko izan. Milaka eta milaka urte direla, izaki biziak lurra populatzen hasi zirenean, etzen ez eguzki, ez ilargiri, eta mundu guztia iluntasunean bizi zen. Arrokaren eta arearen errairik sakonenean. Bai, inorrezen ateratzen ausartzen gauekoen beldurrez. Zeinu hauek gauean bizi zirenak, zaldi, suge eta zezengorri itxurak zituzten. Itxusi zen. Inorketzuen nahi haien ondoan egoterik, bildu ziren dena. Beraz, gizakiak aspertzen hasiak ziren. Eta lurrari laguntza eskatzea erabaki zuten. Amalur, esan zioten. Arrisku guztietatik aske bizi nahi dugu. Lurrak, nekatuta, ez zuen ezer erantzuten, edo hitzik esaten. Baina gizakiak, behin eta berriro, eskari bera egiten zuten. Amalur, laguntza nahi dugu. Iluntasuna etzen beste zerbait nahi zuten ezagutu. Azkenean, lurrak, nekatuta, esan zien gizakien. Laguntza eskatzen didazue, eta eman egingo dizuen. Argi bat sortuko du. Gizaki argi bat. Gizaki honi, ilargia deituko diozue. Eta horrela, sorrarazi zuen lurrak ilargia. Hasiera batean, gizakiak ere, ilargiaren beldur ziren. Ez zuten inola ere bereko gazuletatik atera da. Baina pixkanaka ohitu egin ziren ilargiaren argira. Eta ilargia maitatzen hasi ziren. Gaueko eta azpiak mindu egin ziren. Eta oraindik ohitu gabe ez ziren ausartzen ateratzera. Baina azkenean haiek ere, gaiztoak ere ohitu ziren. Eta ateratzen hasi ziren gauez. Gizaki, gaueko eta azpiak elkarren aurka borrokan jarraitu zuten orduan. Gizakiak berriz orduan lurraren bila jo zuten. Amalur, ilargiak zoriontsuak egin gaitu, baina zerbait gogorragoa nahiko genuke. Gauekoak erasokoa ari zaizkigu etengabe. Bai, erantzun zuen lurrak. Beste izaki argitsuago bat sorraraziko du. Eguzki izena emango duzue. Eguzkia izango duzue egunez eta ilargia gauez. Eta horrela sortu zuen lurrak eguzkia. Handia zen, argitsua eta bero asko ematen zuen. Gizakiak hasiera batean ere eguzkiaren beldur ziren, baina pixkanaka egokitu egin ziren. Ilargitik erabat desberdina zen eguzkia. Berari esker hasi ziren landare eta frutarbolak hazten eta fruitua garatzen. Pozez goratzen zebiltzan gizakiak. Hainbesteko argiak ikaratuta, azpi eta gaueko gizonak gauean babestu ziren. Baina hala ere, gizakiek berriz ere lurrarengana jo zuten. Amalur esan zioten. Oso pozik gaude eguzkia eta ilargia ematearekin. Baina beste zerbait behar dugu. Ez dugu arazorik egunez, baina gaua sartzearekin batera, han hasten zaizkigu azti eta gauekoen erasoak. Beren arpetatik atera eta erasotara tozkigu. Lurra, lasaitzen hasi eta esan zien. Ongi da, lagundu egingo dizu, beste behin. Baina hauxe izango da azkena. Ulertu didazue? Oso serio esan zien. Lore polit bat sorraraziko dut zuentzat. Oso ederra izango da. Eta gauekoek hori ikustean eguzki bera dela pentsatuko dute. Eta lurrak horrela sortu zuen eguzki lorea. Badakizue nolakoa den eguzki lorea? Horrelakoa, bai? Ekarri den denak ikusteko, bai? Joseben gelatik jetxi den. Horrela, bai, lurrak sortu zuen eguzki lorea eta zertarako sortu zuen. Gaiztoak. Eta, kontze gehiago usatzeko. Gaueko beldur guztik, eta tximistak eta usatzeko. Eta horregatik, Euskal Herriko hainbat baserrietan,
Bai, beraien atetan ikusten dugu, eguzki lorea atetan jarrita, bai? Ezin da hartu menditik. Gure abia zango zen. Eta listo.